Rosa, ez da Rosa bakarri, Rosa da personajea nobelakoa, baina Rosa da nolabait belaunaldi baten eredua edo ispilua ere bai, ezta? Borroka armatuaren alde aukera hartu zuena, egoera zehatz batean, eta espetxean egon dena, gero, urte asko herritik kanpo eta bere herrira etortzen denean aurkitzen ditu esan dezagun pieza guztiak mugituta. Berak ezagutu zuen gizarte askoz ere solidariagoa, askoz ere burrukazaleagoa, ideologikoki, esango nuke, askoz ere jantziagoa, nahiz eta gero asmatu edo ez asmatu estatuari aurre egiten. Orduan, beste gizarte bat ezagutzetik eta beste pertzepzio politiko batzuek zeuden garai hartatik, gaur egunean herrira etorri denean, hori dana nolabait aldatua, piezak mugituta edo desagertuta ikusi du. Bere gogoetak egiten ditu, bere gogoetak, baina Rosak egiten dituen gogoetak ez dira gogoetak konbentzionalak. Zan dezagun hemen gure sistema autonomista honek onartu duen errelato horren barrukoak ez dira, ez du esaten injustua izan zen, edo ez du esaten gizartea etzen egon behar zuen mailan olako gauzarik, ez du esaten guztiz kontrakoa dira bere gogoetak. Esaten du adibidez, biktimai buruz hitz egiten denean eta zergatik ez da esaten Euskal Herria dela hemen biktima nagusia. Herri bizala, hemen dagoela menderakuntza, estruktura bat, mendeetan iraunduena, oso bortitza, oso violentua, genozida izan dena, eta jarritzen duena izaten, gu desintegratu arte, gu desintegratu asmoa daukana. Hainbeste mendetako herri bat konkistatu, menderatu, bi zati egin gainera, bi estadu indartsu imperialistan mende, gure aurka legislatzen duten bi estatu. Alegia, zuk herri bat eduki ordez bere estatu propioarekin, eta bere errekursoak bera nahi duen bezala kudeatzen eta antolatzen, gu gaudu aldrebez, bi estaturen mende eta gaina gure kontra legislatzen duten estatuak. Orduan, zergatik ez da esaten Euskal Herria dela biktima nagusia eta violentzia nagusia hori dela, herri bat zapaltzea, puskatzea, zatitzea, akulturizazioa murgiltzea, eta hortik eratorritakoak direla beste violentzia guztiak. Esaten denean, poliziaren violentzia, parapoliziala, abusu, ez da esaten poliziaren violentzia ere, esaten da poliziaren abusuak, abusos poliziales. Lehen, Rosan garaian esaten zen, terrorismo, estatu terrorismoa esaten zen, poliziaren violentzia, parapolizien violentzia, oain, violentzia hitza ez zaio ezartzen, ez estatuari, ez poliziari, esaten da, poliziaren abusuak, gehiegikeriak. Hizkuntzak berak ere, adierazten du herri honetan egon den ideologiaren alienazioa, desideologizazio, interesatua, askoren aldetik interesatua, eta beste batzuen aldetik, inkostienteki onartua. Horako gogoeta egiten ditu Rosak, eta bakean onarkitzen du, bere kontzientzia lasai dago, bakean dago, esaten du bere borroka kolektiboa zela, borroka politiko bat izan zela, babes handia zeukana, eta hiltzaileak danak gobernutan daudela, agintean daudela, hiltzailerik handienak, loko gauzak esaten ditu, eta nolabait ulertzen du, berak, bere bizitzan hartu zituen erabakiak, beti lotuta herri baten borrokarekin, borroka kolektibo batekin, babes handi horrekin, eta orain, atea denean, babes horren falta sentitzen du. Eta horren aurrean, behartua dago pixka bat, bere burua gogoeta batzuk egitera, zer gertatu den, nora lerratu den babes hori guztia, eta biak jarraitzen du, pentsatzen, bere borroka politikoa izan zela, herri honen aldeko izan zela, ez zela ondo atera, galdu egin zela, azkenan borroka hura, eta borrokarekin batera, edo borroka molde horrekin batera, baita ere beste
gauza asko galdu egin direla herri honetan. Eta horrela geratzen da, bukaeran pixka bat etsipen puntu batekin, baina lasai bere buruarekin, lasai. Ez duelako amore eman, propaganda alienante guzti horren aurrean. Azken batean, gaur eguneko propaganda autonomista honek, denak, ukatu egiten duelako biolentzia nagusia, biolentzia estrukturala. Historiagrafian daude 3 biolentzia mota bereizten dira, estrukturala, biolentzia simbolikoa edo kulturala, Jose Manuel Rosola esaten zuen ondo, eta biolentzia esplizitua. Momentuan gertatzen den biolentzia, atentatu bat edo torturatu bat edo esplizitua. Orduan, hemen ezarri den diskurso autonomista honek eta amore emateko diskurso horrek ukatzen du biolentzia nagusia eta da estrukturala. Hortik datoz beste guztia eta hori kentzen baldin bada, orduan galduta geratzen gara. Hemen egon den borrokak galtzen du bere kontenido politikoa eta bihurtzen da nazismoarekin konparatu dute, terrorismoa deitu zaio, kupida gabeko herri bat, ez dugula errukirik, ez da errukirik egon hemen, bihurtzen da gauza arraro bat, eta hori Rosak ez du onartzen, eta bere buruarekin geratzen da lasai.